Egia da, ikastolen elkartearen ezaugarri, edo bereizgarritakoa badala beti ere berrikuntza pedagogikoa, eta horrek mugitzen gaitu, beste ezaugarri batzuekin batera. Ez noa denak errepikatzera, baina hemen somatzen da badagoela komunitate bat atzean, zuk aipatu duzu, badaudela familia batzuk atzean, badaudela profesional implikatuak eta konprometituak proiektu honen atzetik, eta pozgarria da, bagoa zela, etorkizunari begiratzen diogula gaurtik, ikastolok ere. Konstiente gara behar berriak ditugula, bai pedagogikoak, baina behar pedagogikoek askotan erantzuten diote gizartean dauden beharrei, eta egia da errealitate berriak ditugula, egoera berriak ditugula, baina badugu ere lanerako grina, eta honek erakusten du, eta lan hori egin nahi dugu herriarekin, herriko eragileekin, euskalgintzako eragileekin, herrigintzako eragileekin, eta etorkizun Euskal Herriarentzat etorkizun hobeago edo justuago baten bidean, proiektu honi zorionak. Eta eskerrik asko. Eta zorionak ematea, eskerrak lekua ezagutzeko gonbidapenarengatik. Egia esan nik uste dut denoi burura etorri zaiguna izan dela nola aldatu diren garaiak, ze desberdin eta ze ongi, ze eder, ze zortea gaur egun ume izan eta horrelako espazio batean ezteko eta azteko aukera izatea, eta egia da ikastetxeak eta gaur egun, ikusi dugun zentro hau era espazioak aldatzen ari dira. Espazioak aldatzen ari dira, nolabait gizartea ere aldatzen ari delako etengabe, eta dauzkagun erronkak etengabe aldatzen ari direlako, baina ulertzen dut ere espazioa ez dela soilik gertatzen ari den aldaketa, espazioak berarekin dakarrela askoz ere gogo eta sakonagoa, eta lan egiteko moduak ere oro har era batera aldatzen ari direla, eta hori bada dauzkagun erronka berrien isla, nik uste dut hemen gauden guztiok jakitun garela, gure herriak eta gure komunitateak nola ari diren aldatzen, ze erronka potolo dauzkagun eskuartean, ze azkar ari dan aldatzen, eta hori erronka potoloak dauzkagu, demografikoa bista-bistakoa da, baina asko dira, aukera berdintasuna, gizarte inklusibo bat, komunitate implikatu eta konprometitu bat eraikitzea, euskara erdigunean jarriko duen komunitate bat eraikitzea, hori guztia ezinbestean landu nahi badugu eta komunitate sendo bat eraikin nahi badugu, badakigu ikastetxeek ze rol jokatzen duzuen. Eta egia esan pozgarria da ikustea, ikastola eta ikastolaren inguruan dagoen hezkuntza komunitate osoa nola dagoen prest ere erronka berri guzti horiei aurre egiteko, eta ez esango nuke ez aurre egin bakarrik, baizik eta antizipatu, eta hori erantzuteko konpromisoa ikustea. Zorionak gure aldetik, eta segi, linozko edo liozko ari horri tiraka eta komunitatea eraikitzen da, zorionak.